bertan, beste batzuk izan urrutinotik, baina dana diozin, anekasunak zaitzen zai hobea. Dabak ez dut zertatu adot lagunen ez, txapel du dira dago, txapel du! Hainbeste, sofriu eta zareneko partioa ere, denore goitu gauden ezela, baina honien esenizko bat egez. Muda kontik, gara egotan, ondara denartu egun zaptazegoen, eta zer gertatu aurten, badeko jende asko konpasan animantzea, aurten dobiek, zehati dabi, asko jarra golautzi jarrako. Anekasunan, irilatzen atzean, eta tokatzerakoin, ikasketaren dago, horrena denako, o lesionen denako, oia, ekipun ezerako kontatzen ara, zeite ukendenak. Lagundu ikasikoizetan dugu. Batzuk, internatzaren laguntzari abestik entrena horre. Beste batzuk, eta importantenetako, gaur hemen zaudenak, ejemplo bat dezutenak, kartela bat dezutenak, nortasune herriko bat dezutenak, hori kantarrak, egon deizela. Aipamen dezutak erai, gaur, ezin zenanak hori laguntzarako, eta alako denbora honen dela. Eta apean txakarek, txalo beroena, gure lehenko kaleko neskantzat. Hori gure kanal, eta horren, Pedro, gure presidentzia, urturi dago dago segura patzerola, itzarak ezatzen dago, posen bete dira. Eupa nahi! Bueno, ezkerrak eman, demoratu duzuen, gure onduen egotean dengaroi, ez gaur bakarrik, ezik eta demoratu duzuen egotean dengarako hor, bai txerroien eta bai kanpo gora egon partioetan. Eta esan txapela zuen garrantzua da. Hau nahi! Eta hori momentu izatio bekona, batxe gartuko du, opa, eta nungo dio, gure kapitan, Unai Armari! La